Gu gabeko mundu baten ikuspegia dela eta hunkitzen duen bakardadea. Une batean arkitekturak balioa hartzen du, ez bakarrik denagatik baita bere eraldaketa ahalmenagatik ere. Eta kasu horretan, zalantzarik gabe, aukera horretatik aurrera, gure burua hobetzeko tresna izaten jarraitu behar du. Horiek dira koronavirusaren ondoriozko konfinamenduan Pedro Pejenaute argazkilariak egindako argazkiek arkitekto talde batengan piztu dituzten hausnarketetako batzuk. Urriaren 8tik azaroaren 21 bitartean, Kondestableren jauregian 2020 Iruña etxean, Iruñeko argazkilariak egindako erakusketa proiektua izanen da. Erakusketa jendaurrean aurkeztu du argazkilariak Enrique Maia Iruñeko alkatearekin, Josetxo Belaz, Euskal Herriko Arkitektoen Elkargo Ofizialaren, Nafarroko Ordezkaritzako lehendakariarekin eta Javier Fernández Nafarroko Kutxa Fundazioko zuzendariarekin batera. Pejenauteren helburua da ikuslea gaur egungo bizimoduaren inguruko hausnarketa bat egitera konbidatzea, Iruñari, bertako jendeari eta pandemiaren biktima guztiei omenaldia egiteaz gain. Egileak konfinamenduan pandemiak Iruñan izan zituen ondorioak irudien bidez erregistratzeko beharra sentitu zuen. Hasieran bere etxea espazio pribatu gisa erretratu zuen eta gero espazio publiko eta eraikinetara zuzendu zuen begirada. Azkenik bere helburua uneko anormaltasunean ohikoak diren beste eszena batzutara zabaldu zuen. Etxe habitatua jenderik gabeko hiria, azken finean arkitektura pandemiaren protagonistetako bat bezala. Hori izan zen argazkien jatorria. Ondoren hainbat arkitekto eta profesionalekin harremanetan jarri zen, zeinek egungo egoerari buruzko hausnarketa bat egitea onartu baitzuten argazkilariaren irudietan oinarrituta.